Gaur arrasaten gaude, 2024ko neguan landatu dugu lursail honetan. Aurten 50 hektarea inguru landatu ditugu. Urtetik urtera hasi doan kopuru bada. Pinuak eta bestelako espezie exotiko sortutako basoak botatzen diren heinean, landaketak ugaritzen doaz. Banda marroiak eta bestelako izurritek baso asko matarrasan botatzea ekarri du, eta honek landaketen ugaritzea ere ekarri du. Landaketa ez da beti beharrezkoa, gure basogintza ereduan gainera ez da oso ohikoa. Normalean basoaren estaldura jarraia mantentzen dugu. Esan bezala izurrite hauek baso asko matarrasan botatzea eragin du. Aukera ona izan liteke batzuetan birsortze naturala bakarrik probestea eta berak kudeatzea. Beste kasu askotan beharrezko ikusten dugu landaketa egitea. Birsortze natural hori gure helburua betetzeko nahikoa ez dela ikusten dugune. Beraz, landaketaren helburuetakoa bada lursail osoan gutxieneko zuhaitz kantitatea bat edukitzea, zeinak ziurtatuko duen kalitatezko zuhaitz gutxieneko bat ere edukitzea baso honetan, eta basoaren bideragarritasun ekonomikoa epe luzera edukitzea. Helburua betetzeko oso garrantzitsua landaren aukerak eta egoki bat egitea. Alde batetik bertako espezie landatzen ditugu. Lursail bakoitzean baloratzen dugu bertara egokien egokitu daitezkeen espeziak, eta jatorriari ere garrantzi handia ematen diogu, ahalik eta gertukoeneko genetika izatea. Zuhaitzak zerrendatan landatzen ditugu, honek abantaila asko dauzka. Alde batetik lana asko errazten da. Sasia garbitzeko garaian soilik zerrenda garbitzen da, eta tartean geratzen den eremua ez da ikutzen, eta bertan birsortze natural nahiko handia lortzen dugu kasu gehienetan. Birsortze naturala garrantzi handia dauka, berak ahalbidetzen digulako zuhaitzen zitate handia, zeinak zuhaitzen kalitatea hobetzen duen, eta baita ere bertako genetikaren mantentzea. Beste puntu garrantzitsu bat landatutako landaren babesa da. Babes individual bana jartzen diogu landare bakoitzari, eta honek babesten digu bai basa animalien erasoen aurrean. Baita ere sasia garbitzerak orduan oso erraz ikusten dira, eta desborsarekin landarea jotzea saihesten da. Eta babesle hauek landareak muturreko guraldiren aurrean ere babesten ditu. Izan bero bolada, lehorteak edo izosteak. Landaketak eta landaketak exigitzen dituen ondorengo lanak lan garestiak izanik, diru laguntzak ere garrantzi handia dute. Beti landare zertifikatua erosten dugu, eta diru laguntza jaso ahal izateko baldintza betetzen ditugula zaintzen dugu. Zeintzuk dira landatu ondorengo lan hauek? Lehen urteetan sasien garbitzea. Landareak oraindik txikia direlarik, sasiak urtero 2 urtean behin garbitu behar dira, sasia gain hartu ez esaten. Eta behin landarea sasia gainditzen dutenean, landaren aukeraketaren eta kimaketen fasean sartzen gara. Etorkizuneko landarak aukeratzerak orduan, faktore ezberdinak hartzen ditu kontuan. Alde batetik, lehen aipatu bezala, gutxieneko kalitatezko landareak edukitzea, baina beste helburu batzuk ere bilatzen ditugu, izan espezie aniztasuna, biodibertsitatea eta basoa estaldura jarraian mantenduko dugu, ez gara itzuliko egoera honetara. Eta bakanketen bitartez, basoan sortzen diren hutsuneetan, birsortze naturalen bitartez, basoa naturalki berrituko da.